Gaurkoan herri jakintza euskaltegira gerturatu gara eta Gema Urtizberea herri jakintzako zuzendaria ezagutuko dugu. Berarekin bai euskaltegiaz, Irunen euskarak dakan egoeraz eta beste hainbat kontuetaz hitz egingo dugu. Egunon, Gema. Egunon. Bueno, nolatan iritsi zinan euskaltegira, nola hasi zen zure esperientzia? Bueno, ni eskola publikan negoen irakasle, baina nirekin ikasi zuen karrera neska bat hemen zegoen lanean, eta bera Durangora basi joan bizitzera, eta orduan eskaini zidan, eta ni ordezkapenak egiten ari nintzenez, etorri nintzen 2 hilabetetarako, eta hemen daramat 23 urte. Herri jakintza euskaltegiaz, badakizu nola hasi zen? Bueno, nik uste dut EAJak sortu zituela gau eskolak, baina horretaz nik uste dut baietz, EAJak sortu zituen gau eskolak, eta gero 87an lortu zuen homologazio, abek homologazio ematea, eta errezkero euskaltegi bada. Herri jakintza euskaltegiaren antolaketa nolakoa da? Zenbat talde ditu, zenbat maila, azaldu? Bueno, aurten, adibidez, kurtso honetan, 2016-17 kurtso honetan, ditugu 12 talde, dago talde bat batekoa, beste bat bikoa, gero B bateko 2, eta gero geratzen direnak B2 eta C bat. Euskaltegiak metodologia jakin bat jarraitzen du euskara irakaseko? Bueno, gaur egun erabiltzen ari den metodologia da, abek sortu zuen pasaden urtean A bat, A2, B bat, B2 eta C bat, eta orain kurrikuluma egiten ari gara, irailerako prest izan behar dugu, eta orduan erabiltzen dugu metodologia gehien bada abek daukana ikasbilen, eskegita, edo berak sortu duen materiala, arian, primeran, aldatu egin dugu pixka bat. Lehen erabiltzen genuen asko liburuak, Ika, Bakarka, Kimets, baina orain ari gara gehiago erabiltzen online daukan materiala abek, eskegia. Ohiko klase batean, onera herri jakintza euskaltegira gerturatzen den ikasle batek, egunerokotasunean zer egingo luke? Bueno, ez dakit mailaren arabera. Baina, zein lukeen, nola ikasiko lukeen? Bai, gutxi gora bera, bere rutina, ariketa batzuk, edo zer egingo lukeen? Bai, ariketa, edo agian entzumen bat, eta entzumen horretatik ateratzen den teoria, unitateak antolatzen ditugu, ez da, lehen bezala, gaur nori nork, bihar nork ez, entzumen bat, eta entzumen horretan, agian gaur aterako dira nominalizazioak, eta horren gainean sortzen dugu, unitate bat. Ez da lehen bezala folioak horrela benga hau eta ez unitatea sortzen ari gara. Horren gaineko entzumen bat eta ea zer ateratzen den hor, eta horrela. Herri jakintza euskaltegia, Irunen eta eskualdean egon daitezkeen beste euskaltegietatik zerbaitetan ezberdintzen da? Malgua garela, oso malguak, buzte duzen, dauzkagu osakidetzako langile asko, irakasle, udaltzain, ertzain, horiek askotan behar dute malgutasuna, este batean goiz, ez beste batean arratsaldez gauez, eta malgutasun hori, eta gero garela oso hurbilak. Osea, ez dakit nola esango nizuken, ez gara, ikasleak ezagutzen ditugu oso ondo, eta zaigua jola urdi bat gehiago geratzea beraiekin, beraiek lasai geratu daitezen, ez dakit, garela hurbilak eta gero malguak. Irunen euskara zenolako egoeran dago? Bueno, nik uste dut hitz egiten dela. Gu jende pila bat daukagu, orduan ez dakit, ni pentsatzen nuen duela 10 urte, duela 15 urte euskaltegiak, ez zirela iritsiko 2016 urtera. Baina hemen gaude eta duela 16 urte baino askoz jende gehiagorekin. Eta ez dira etorkinak, dira hemengoak, bertakoak. Orduan, egoera, nik uste dut, jendea jakin badakiela euskera baino ez duela praktikatzen, orduan, odago utxun handia. Ez da hitz egiten, kaleetan, ez dendetan, inonez. Kaleko hizkuntza ez izan arren, naturaltasunez ez delako erabiltzen, hori hala izanik, evoluzio bat egonda edo zerbait nabaritzen da gutxienez?
ez dakit, ni honetan beti eskorra izaten naiz. Egia esan nik ez diot ikusten horrelako bilakaera, zeren ez dakit, nik baitut bizeme 18 urtekoak eta beraiekin lagunekin nekez hitz egiten dute euskeraz. Eta naiz eta gurasoak esan Michelena, ez dakit, abizen euskaldunak izan nahi dizut. Ikuste dut saiola ematen garrantzi handirik, edo ez dakit non, eskoletan, edo ez dakit non, baina nonbait huts egiten du. Prozesu horrek nonbait egiten du huts. Nire bizimek ikasi dute iparraldean eta frantsesa dakite primeran. Nik ez dakit. Orduan hemen garrantzi handia ematen zaio, gurasoek ere jakin behar dutela euskera, bestela ezin zaiela lagundu, eta hori, eta nik ez diete inoiz lagundu izan, ere bizimei orduan, nonbait ez dute, prozesu horretan nonbait egiten dula, ez dakit, zerbaitek egiten dula huts, baina ez dakit zerk. Hemen Irunen berezko euskalkia Bidasoako euskara da, euskaltegiak bertako euskalkiaren inguruan praktikaren bat dauka, lanen bat egiten du? Ez, euskaltegi honek egia esan, horren inguruan ez du ez egiten. Euskadi honetara etortzen den ikasleriaren gehiengo handi batek nahi duena da titula lortu. Eta horretarako behar duzu euskara estandar batua, eta horretan dihar dugu. Egia esan, euskalki, esaten ari zaren euskalki horretan ez daukagu ikastar-horik eta zer. Zeren esate dizute, gure 95% ditugunak, A-batekoak eta A-bikoak izan ezik, A-bikoak ere, gehien batzuk ja daude ere bideratuak horretara, B-bat ateratzeko eta B-bi eta hori, baina A-batekoak izan ezik, beste guztiak dena delako titula behar dute, ez dakit zen lanitiko sakidetzan, edo ez dakit non, eta horrela. Garaiko eztabaida zar bat izan zen, euskara batu estandarrak euskalkiengan eragiten zuela. Debate horretan zuen nolako iritzia daukazu? Ez dakit, ni aztertzailenago eta ahoskoetan adibidez, persona batek hitz egiten badu euskalki batean, gu behartuta gaude bera horrela baloratzera, hori ez da baztertzailea ulertzen eta oso ondo dago. Niri oso ondo iruditzen zait euskalkian mantentzarena, primeran. Eta gila esan, gu jakin behar dugu euskalki guztiak ulertzen, hitz egiten duenean persona batek moldatu behar dugu. Aztertzaile galen aldetik horretara behartua gaude. Oso ondo iruditzen zait, euskalkiak gotea. Naiz eta hemen, pretizoki, horretan ez dugun lan egiten. Eta euskaltegiak klaseak amaitu ondoren, gero praktika sustatu alizateko, klasetik kanpoko zerbait sustatzen du, adibidez, taberna batera jun eta bertan mintza praktika gauzatzea, eta lako kontua? Bai, badaude taldeak oso dinamikoa direnak, beste batzuk ez, baina, badaude hemen taldeak daramatenak hasi zirela beko urratxetan eta orain iristen ari da, lehengo 109 gaur egungo bebira, eta izugarrizko harremana daukate, sortu daukate WhatsApp taldea, geratzen dira elkarrekin asteburuetan ibiltzea joateko, euskaraz egiteko, eta horretan bai. Hemendikan aparte, beraiek egiten dute. Gu irakasleak batzuetan ere bai joaten gara, baina beraiek joaten dira, jaia asteburu, pintxo potera, elkarrekin joaten dira, ostegunero, badaude taldeak oso motibatua daudenak, eta dena euskeraz, eta hori bai dena euskeraz egiten dute. Eta amaitzeko, euskaltegiak, Euskal Herri Jakintza euskaltegiak, duela 2 hilabete kurtsoa hasi du, aurtengo kurtso berria, zen moduz doa kurtsoa? Primeran, inoiz baino beto, oso lantalde majoa daukagu aurten, 5 persona gaude hemen, Javi, Ana, Iñaki, Idoia eta ni, Gema, 5, eta oso ondo moldatzen gara, hori da gure gakoa horretan datza, oso ondo moldatzen garela, garela 5 lankide elkarri laguntzen dioguna eta oso ondo moldatzen, eta hori ere ikasleek ikusten dute. Oso ondo, inoiz baino beto, 100 eta 70 ikasle ditugu, eta oso gonten. Oso ondo, mila esker Gema, gure galderak erantzuteagatik. Bale, mila esker zuri. Eta honekin, Herri Jakintza euskaltegia, Nafarroa ibilbidean kokatuta dagoen euskaltegia gehiago ezagutu dugu, eta badakizue zer egin.
Euskara ikasteko nahia izatekotan, ona etorri.